Beraz, importantea da guretako bizirendako eman izaitea, zenta gure borroka ez da bakarrik ekologikoa, baizik eta ere soziala. Eta gainera, ikusten dugu nola bai erretretzen erreforma, baina orokorrean erreforma guztiak, dira sistema baten alde eta guk sistema horren kontra gira, zenta lurraren zat eta gizatearen zat bizki kaltegarria da. Eta beraz, uste dugu beste eredu bat proposatu behar dugula. Trenbidetako langileentzat bereziki, badakigu langile batzuk lan zailak dituztela, eta horra, bizialen esperantzat, esperantzan hainitz sumatzen da gero, kuadro batek amairu urte bizi esperantza du gehiago, lan langile bat baino, lana zaila bari madu, egan nahi dut zaila gauez lan egiten badu, kampuan, eraikuntzan, eta olako zailtasunekin, eta beraz, orokorrean ez da bat ere zuzena horiek erraten duten bezala, erreforma hori eta borrokatzeko pres gira, lehen egun biziki azkarra dugu gaur, baina beste egun hainitz beharko dira gobernuari estop erraiteko. Alde batetik jendetsu, gaur milaka eta milaka pertsuna, 6,000, 10,000 tarte honetan pertsuna bildu gira Baionan, beraz oso positiboa da. Oso garrantzitsua, zenta erretretaren erreforma hori katastrofikoa da, eta kondenatzen ditu bereziki etortzen diren lan mundurat gazteak 70 urte lan egitea. Beraz, ezin dugu hori utzi pasatzen, eta segitu beharko dugu honen kontra borrokan.